Guk kate jakin batera joko dugu, ETV irura hain zuzen be, eta marrazki bizidunetara joko dugu baita. Marrazki bizidunak proposatzen dizkizuegu, eta 8 hauetatik ETV irun gaur egun ikus daitezkenak zeintzuk diren erabaki beharko duzue. Seikiak, irukiak, xaunkatutxoa, etxekaltetxoak, elefanti, pingu, abeltxoroak eta Hello Kitty aukerak denpora. Azken segunduak. Ta, denpora. Marrazki bizidunetan zegoen gustuko esan baten bat? Beste Dragoi bola. Dragoi bola. Dragoi bola, Bai, zalean, zaleak no? izan zareten zuen. Bai. Hori bai, Beñat eta Jone, holan? Marrazki bizidunetatik, zeo zer? Dragoi bola. Dragoi bola be bai. Doraemon, Jone, kondo? Naroa, Jone? Dragoi bola, klasa. Artxiki ere bai. Ah, bueno. Artxiki, ze ondo. Ze gozo etor zara, Jone, artxikigaz, ondo. Ni hoiek danak ja ez ditut ikusten. Ja, ni erderazkoak ikusten ditut. Bai. Baita txuri beltzean, ziren nire. Pentsa. Bueno, seikiak. Hortik hasi behar dugu. Seikiak marrazki bizidunak aldira. Ez, horiek gure probak ziren, seikia, gure probak zen, ez marrazki bizidunak. Eta irukiak denen ustez bai, eta? Bai, Ane, Terese eta Helene dira iruki famatuak. Xaun Katutxoa. Ez hori guk asmatutako izena, izen polita da, baina ez da serie izan. Eta etxekaltetxoak? Bai, Tomi, Angelika eta gainentzeko umentzat aurra izatea nolako abentura den erakusten digute. Elefanti. Bai, hori ere guk asmatutako izenburua da. Eta pingu, denek aukeratu eta asmatu. Antartikako iglu batean bizi da. Abeltxoroak. Bai, zoologiko batean bizi ziren abereak baserrira eramango dituzte eta hango abentura kontatuko dizkigute. Hello, Kitty. Bai, hau bada, Kitty Katutxo zuriak mimia izparekin bizi dituen abentura kontatzen dizkigu. Hello, Kitty. Marrazki ditu honetan.